egunon, Jerai? Kaixo, egunon. Bueno, lehengo guneko partida bukare ikusita, taldearen poza egindako lana, talde oso indartuta ateratzen da, lehengo guneko garaipenetik, prozesu honen barruan, esan dizut. Falta zitzaion behar bada inbesti hilabete eta gero, baina meritua da, zutik egon izan orain arte, eta ekipua oso ondo dago. Alaxe da ez, lehengo eguneko garaipenarekin taldea oso pozik zegoen, taldea merezi zuen berriro ere etxean garaipen hori lortzea, bai ari ginen puntuak lortzen etxetik kanpo, baino etxean bigarren jardunalditik garaipena lortu gabe. Eta esan duzu moduan ez, azkenen prozesuaren emaitza edo saria lortu genuen lehengo gunean, ze taldea ez bakarrik denboraldi honetan zehar, denboraldiak atzera begirada botatzen baldin badugu, asko hazi da, talde oso lehiakorra da, momentu txarretan sendo mantentzen da, lanean segitzen du, egunorekotasuna oso ona da, beraien arteko erlazioa ere, eta hori behar dugu azkenen, gaude momentuan gaudela da denon lanarekin, bai jolasten dutenak, ez dutena jolasten hainbeste, eta garrantzitsuna niretzako entrenadore moduan da, ze irudi markatzen dugun, ez? Taldea identitatea oso markatu daka, nortasunarekin jolasten du, eta bazken bolaran gaina emaitzak lortuz eta puntu asko lortuz. Aspaldi izan zenun gogoan dut hemen, irabazteak zenbat kostatzen duen, eta jokalariak horren jakitun izan behar direla, eta ondo ospatu iristen danean. Lehengo guneko horren adibidea da. Bai, holaxe da ez, ni beti esaten diet garaipenak ospatu egin behar direla, ez dakizu noiz lortuko dezun berriro, ondu ginen gogoratu argera 10 jardunaldi jarraian garaipena lortu gabe, urtea bukatzeko lortu genuen Badalonan, orain urte hasiera hau oso ona izaten ari da, baina geroz eta lehiatuago dago dena, geroz eta igualtsuago dago dena, Liga F-en irabaztea asko kostatzen da, eta aurreko asteburuko emaitzak hori esaten dute ez, bigarren sailkatutik Real Madrid, ez Erreala, ez Atletik, ez Atletico, ez Granada, ez Tenerife, lehenengo 7 horiek, ez zuten garaipenik lortu, eta bekuak apretatu egiten dute, azkenian beharra dakazunean, puntu bat gehiagokin lehiatzen duzu, eta gu, uste dut beti lehiakorrak gerala, eta ospatu behar dira garaipenak, ze ez dakizu noiz lortuko dezun berriro, orain, aste garrantzitsua guretzako, ze bai, bi garaipen jarraian, Deporren aurka, Levanteren aurka, bi porteri hutsean, gauz asko onak egiten ari gara, orain da momentuan nortasuna erakusteko eta ambizioarekin joateko Sevillara. Eta perspektiban jartzeko, puntu honetara iristeko azken txampan nahiko eroso konfiatuta ez, 8 puntuko aldea, baina oraindik borrokatu gara dago, honea iristeko, besteak beste, Madrilen eta Lezaman irabazi behar izan du taldeak. Bai, holaxe da ez, azkenian garaipen oso garrantzitsuak, Real Madrilen zelaian gutxik esan dezakete irabazi dutela, gu ere derbi bat irabazteko gogoarekin ginen, zelen urtean ez genuen lortu, bai ginen gertu, baino lortu genuen, baino relajatu gabe, eman behar diogu buelta bat, 6 puntu hoie gabe, orain bertan descensotikan 2 puntura ongo ginen, ez? Orduan, ez dakizu inoiz nun dauden puntuak, eta bagenekien hilabete garrantzitsua genekagula aurrian, ez zala erabakigarria izango, baino bai kokatuko zingula toki batean edo bestean denboraldi bukaera hori afrontatzeko, oraingoz taldeak 6 puntu jarraian lortu ditu, Betisen aurka dakagu larun batean partidua, ez da partidu erretxe izango, behaiek ez daude situazio honean, eta gu horrekin jakin behar dugu jolasten. Ezin gara relajatu, baina bai lasaitasun puntu horri atera ez. Orain, esan deten moduan, erakutsi behar dugu gure nortasuna eta gure ambizioa, badakigu zer egin behar dugun puntuak lortzeko, eta horretara joango gara Sevillara. Larun batean bi joera ezberdin duten bitalde, Betis baziduen ateatzen zala, kolpe handia jasozun lehengo gunean,
eta zuek zaudeten moduan, esan dugu, konfiantzaz bai, baina konfiatuta ez. Azken txamparako oso partida importante izan daiteke zuentzako. Behintzat, punturen bat urratzea, distantzia mantendu edo areagotu, eta ja azken txampan lasaiago ibiltzeko. Bai, alaxe da, ez? Beti orain Levanteren azken emaitzakin descenso postuetan sartu da. Gu margena dakagu, bigarren itzulian beti jolasten dira emaitzarekin, lortu genuen etxean irabaztea, berdinketa oso ona izango zen guretzako, azkenian mantentzen dugu eta golaberaje partikularra hori ere irabazi, eta berdinketa horrekin eta beraien nezesidadeakin jolasteko partidua izango degure bai. Baina relajatuta sartzen baldin magea, zaila izango da. Badakigu partido zaila izango dugu laurrian, lehen urtean ere area joan ginen Josebaren lehenengo partidua izan da, ikusiko dugu zertan nahi duten jolastu, sistema desberdinak erabili dituzte azken jardunalditan, eta baita ere joko motza gehiago erabiltzen dute batzutan, luzeagoa beste batzutan, ikusten ari garena da azken partiduetan bai aurkariak aldatzen dituztela gauzak gurekiko, adibidez Deporrek zelai erdi aldatu zuen eta zelai erdi fisikogo bat sartu zuen jakinda gure joko zuzena, lehenguan Badalonak ere bost sartzen zituen atzean defenditzeko gure joko zuzena eta ez iran hain presionanteak aurrean, ikusiko dugu beti saber moldatzen dan edo ez, gu argi dakagu zer egin behar dugun, dala beti egiten duguna, baino ambizioarekin joan behar gara, badakigu partido oso garrantzitsua dela eta 3 puntuak lortu ezkero, 30 puntu ja motxilara eta 30 puntu fetxauetan asko izango ziren. Bai, eta jera, azken galdera bat, ja partikularra oain, jokalari batekin geratu gara, Amani. Berezia iruditzen zaigu, taldea egiten ari dan lana marruan, estatistikak eta bar, baina batez ere taldeari ematen diona, gustatuko litzaiake definitzea pixka jokalaria. Taldeari zer ematen dion, talde barruan, hain urrutitik etorrita, erabat integratuta hemen, baina batez ere bere balio futbolistikoa. Bai, emozionatzen dit pixka bat galdera honek, ze Amani jokalari oso garrantzitsua da guretzako, zelai erdian ematen digun lana, ekilibrioa, baloi lapurketak oso handiak dira, gero teknikoki jokalari oso ona da ere, agian partidotan ez da inbesten ikusten ze beste rol bat du, baina entrenamendutan ere espektakulo bat da. Lehen urtean kostatu zitzaion pixka bat, etorri izan Kopa Afrikatikan, ezan gehatu udara guztian, eta ezun izan kontinuitate hori, denboraldi honetan Amani denari da jolasten, disponible dagoenian, asko ematen digu, ez, fisikoki oso indartsua, baina batez ere ematen digu ere bai egunerokotasunean, ez, jokalari oso humila, oso xelebrea, uste dut, taldekideik aldetu ezkero denak nabarmentzen dutela Amani, bai futbolistikoki eta pertsona bezala, eta zer pasaduen honea iristeko, ez, askotan egoista gara, denetatik ejatzen gera, eta bera honea iristeko gauza asko pasa ditu, agian bea kontatuko dizue gero, baino bai dazka historia unkigarriak, eta horrelako jokalarikin eta pertsonekin, uste den nik eta denok pozten garela pila bat, lehenengo mailan egotea eta nivel hau mostratzea. Espero dugu disfrutatzen segitzea Amanitaz, lesioak aurten ere errespetatzen ari zaio, izugarria ez, eta agian ez da hain nabarmena kanpoan ez, zelai erdiko jokalariak beste taldeek eske gutxi izango dute gu bezalako erdilari bat. Erderaz galda pare bat ingo izizu. Bueno, Yeray, llegados al punto cumbre de la temporada, ya no, dentro de la champa final, perdón, llegáis con situaciones diferentes a Sevilla, vosotras reforzadas, sobre todo después de ganar, después de mucho tiempo en casa, en una muy buena trayectoria a nivel de juego, y el Betis ha caído ahí. Va a ser un partido importante. Sí, va a ser un partido importante, difícil a la vez. Nosotras éramos conscientes de que teníamos un mes importante.
Por las fechas que son, porque queda poco y por los rivales que nos tocaba jugar contra ellas, ¿no? Lo hemos asumido con responsabilidad y sabíamos que no iba a ser decisivo, pero sí que nos iba a posicionar en un sitio o en otro, ¿no? Contentas por volver a ganar en casa, porque hacía tiempo que no lo hacíamos, estábamos ganando y sacando muchos puntos fuera de casa y ahora mismo el equipo está en un estado anímico, en un estado de flow muy positivo que creo que es el punto perfecto si lo cuidamos y controlamos para afrontar este tramo final. Y el Betis, pues bueno, con los últimos resultados del Levante que parecía que ya no y ganas 2 partidos seguidos y sales del descenso, entran ahora en descenso y pues bueno, tienen una situación un poquito más compleja o diferente a la nuestra, ¿no? Pero que aquí ganas un partido y sale el sol y queda mucho y sabemos que va a ser un partido complicado, pero que nuestra situación nos tiene que ayudar para afrontar ese partido, ¿no? Ya tenemos un margen, pues bueno, importante con ellas a nivel de puntos, ganamos también el partido de ida y eso nos hará afrontar el partido con esa tranquilidad, pero tiene que ser un puntito de tranquilidad y no de relajación, porque si no, para cuando te enteres, si no estás bien y no entras bien al partido, ellas seguro que entran bien, porque al final los equipos de abajo, cuando te apretan, apretas y nosotras siempre apretamos y tenemos que volver a apretar el sábado en Sevilla. El equipo ya ha acumulado mucha experiencia, sabe aprovechar esos momentos de ansiedad del rival también. Lo has comentado, el partido de la pasada temporada, el contexto fue bastante parecido a este, en Sevilla. Sí, así es. El año pasado, la temporada pasada, nos tocó ir a visitar al Betis con un cambio de entrenadora. Empezó Joseba. Joseba planteó un partido bastante pragmático, muy parecido al nuestro. Fue un partido muy igualado con pocas ocasiones. Recuerdo que tuvimos una acción a balón parado que nos anularon, que bueno, habría que analizarla y preveemos un partido muy igualado, ¿no? Y muy parecido. Cierto es que ellas están utilizando distintos sistemas, veremos por qué lado tiran, que a veces son más combinativas, pero también saben ser verticales. Veremos qué es lo que hacen contra nosotras. Cierto es que últimamente, y eso es positivo, que habla bien del equipo, que los rivales se están adaptando un poquito a nosotras. El Depor te cambia el mediocentro y te saca un mediocentro más físico. El Levante Badalona el otro día no es tan presionante en primera línea, sabiendo que nosotras, pues bueno, no tenemos tanto manejo de balón en esa primera línea y se refuerza en última línea para ese juego directo que nos permite pues buscar otras cosas. Veremos, nosotras tenemos clara el plan de partido, tenemos claro qué tenemos que hacer y sobre todo es un momento de que tenemos que mostrar personalidad y tenemos que mostrar qué nivel de ambición tenemos, ¿no? Estamos bien, no miramos ni arriba, no miramos ni abajo, miramos al frente y el frente es el próximo partido, el del Betis. El equipo tiene personalidad, espero que lo vuelva a mostrar el sábado en Sevilla.